Egunon deneri. Gurea pixkat ez da hola hitzaldi idatzi eta prestatu bat izanen, gehiago galdegin ziguten eta guk ere hala egoki ikusi dugu, pixkat eztabaidatik eta elkarrizketatik bideratuko dugu eta pixkat improvisatzen joanen gira, dena improvisazioa ere improvisatzen ez denez, lerroburu batzuk ekarri ditugu pixkat. Arkaitz Kanorenarekin lotuz 100 hitz aipatu ditu hemen 100 bat gaude eta nik nire lehena pentsatzen ibili naiz eta pentsatu dudan hori da txiki, txiki. Txiki Inesekin komentatzen egon baikira, lehenago sartu aintzin goizean ze txiki sentitzen ginen, ona etorrita. Are txikiago aretora sartuta eta zenbat jende importante bazen ikusita. Txikiago oino 2 eskaloi igo, ni txikitzen naiz 2 eskaloiz, una igota. Eta 100 hitzoietatik 3koak edo sortu behar zirela ulertu dut, bizkat txiki, txikitu, eta hori bai atxiki. Egunon odei, plazer bat. Egunon dan hori, bitxunik egin jala denporatxo bat nire gorputzakin egin hauen tratu bat, eta tratu hori izen zen, holtzara igotzeko ez dutzatela inori ez barkamenik ez baimenik eskatuko. Baina itortzen dut zuet, txiki, sentitzen daizela nire bai hemen, Inez daukot izena, emakumea naz, musikaria naz, eta euskalduna naz. Txiki sentitzen naz, leku guztietan. Txiki sentitzen naz, kalean, txiki sentitzen naiz plazan, eta gian txiki sentitzen garelako gauzen ben, ez da? Zein zara zu? Zortziko txikian? Zortziko txikian. Hortik tirata zortziko txikian. Ni bersolaria eta iparraldekoa. Hori naiz gaur. Ez, orain ez pixat serioago jarriz. Bersolaria eta iparraldekoa usu hola etiketatzen bai naute edo gaituzte, eta egiarran pixkat pizu bilakatzen da etiketa, ez? Rapero ere banaiz, odei ere banaiz, anaia, seme, gauza initz, eta beti pixkat bersolariaren etiketa hori eraman beharra, pizu egiten zait rapean ari naizelari bereziki. Horre gogoeta bat pizten dit horrek, eta da, nola euskaldunok usu ezagutzen dugun hortarik, ezagutzen ez duguna etiketatzen dugun. Beraz, bersolaritza ezagutzen dugu eta rapa agian ez hainbeste. Beraz, rapa zer da bersolaritza mota bat. Ez bat ere. Ados, argi gera da dila bersolaritza eta rapa bi gauza erabat desberdin direla. Hori da erratea bezala futbola ezagutzen duen batek, saskibaloia gauza bera dela edo futbolaren aldaera bat dela baloi bat erabiltzen delako. Ez naiz bat ere ados afirmazio edo uste horrekin. Zu ez dakit, Inez, nor zira, zer zira? Ni naiz trikitilaria eta emakumea. Gelditu jatzue musikarien aldetik oso eksotiko ekartzea iparraldeko bertsolari bat eta emakume trikitilari bat. Ze hegemonia hitz egiten hasten balin bagara Euskal Herrian musikaria, ez da iparraldekoa, ez da emakumea, ez da trikitilaria eta ez du rapa egiten. Inondik inora. Orduan, horrek ere bertze ertz batean kokatzen gaitxu. Horrek ere egiten gaitxu txiki edo handi. Eta rapa euskeraz? Zergatik? Zergaitik rapa euskeraz? Odei. Zenbat aliz galetu etzu hori? Bai, gaur da eguna ezagutzen, nitzek ezagutuko ez duzuen arren agian, 8 urte egundan, 3 diska eta oraindik kazetari batzuek galde egiten didate, rapa eta euskaraz. Bai, ados, beraz, rapa eta euskara ezin dira bat izan, modernoa eta euskara ezin da zerbait izan, berria eta euskara ez datoz bat, edo zoin da arazoa, beraz, hain kokotera inonago galdera horretaz, galde egiten didalarik kazetari batek, rapa eta euskaraz nik galde egiten diot. Eta zergatik galdetzen didazu hori. Zer, uste duzu ez dela posible? Eta beste, bizpairu galdera egiten dizkiot. Eta batzutan mikroa itzaltzen dut, eta esaten du, arna sartu, eta berriz pizten dut, eta segitzen du ondoko galderarekin.
hori elkarrizketetan ez da agertzen, baina egiten diedan galdera bat izaten da ainitzetan, ez? Beraz, euskaraz egitea, eta kasuntan rapa egia da autu kontziente bat dela, neurri batean, ez? Lehen aitutakoaren aritik, okin batek O, ura, E, A, U idazten dela, edo izabe, A, U, B, A, I, E, N, T idazten dela ikasteko gai da, eta egunon eta mil esker erraiteko ez. Beraz horre ere autokontziente bat bada, borondate falta bat bada kasu hortan, ez euskaraz erantzuteko, nire kasuan Lapurdin, euskaraz noalarik okindegira, beraz. Autokontziente bat den bezala, egunon mil esker eta adio erratea euskaraz, autokontziente bat da neurri batean euskaraz rapa egitea. Bitu, aitortuko dutzut gai horri helduta, Bueno, eta ze demontre, koherentzia eta rakorra sobrebaloratuta dauzenez, desegingo dut nik esandako esaldi bat, behin da berri zerrepikatu dutena egi hori behin da berri sinetxi ostean, eta niri askotan, nik urte askotan, asko niretzat asko izen die, goze taldean kantatu izan dut, eta askotan galetu izan doztien zerbait izan da. Eta zergaitik kantatzen du gozek euskeraz, zergaitik egiten duzu musika euskaraz. Eta nik behin da berriz ikasitako erantzun hori izaten zen. Goze kantatzen dugu euskeraz, gozeko abeslariak euskeraz egiten dagoelako amets. Bueno, egia da nire bizitzako momentu batean balio izen sostala erantzun horrek, inkluso poetikoki, zer daumontre, erromantikoki, eta beste romantizismo batzu desera ikitzen joan zen einien, nire buruakin ez da bai da hortan, oin pentsetan dutena da, ez eta da bai izango, nik euskeraz abesteko autua egin dauelako goze zara goze. Ez? Zeran, ez da ezer kasualitatea, eta ez da ezer, eta benetan euskaraz kantatzearen autua, autu konsiente bat, autu gorputzakin eitzen dugun autu bat da, eta horrek eramaten gaitxu zidor batzutatik eta beste batzutatik urrundu, ezin bestian. Bai, ari hortatik, zera kultura ere lehen aipatu da, zera Lore Agirrek aipatu du eta biziki interesgarria iruditu zait, euskal kultura nola definitzen dugun hainitzetan, erran behar banitu parrandan, usu kontzertuak parranda giroan kokatzen dira eta kontzertuaren ondotik, aldu zaizu bat, beste, gehiago edo gutxio edana, ez dakizu edan duelako galde egiten duen, edo erraten duen, baina hainitzetan erraten entzun izan dut, baina zuena ez dutela euskal kulturan kokatzen. Eta nik egiarran ezin dut ulertu hori, ez? Hori amerikanoa da rapa. Egia da, bai punka guk asmatu dugula, ez? Eta eska ere bai, eta duri guk dena asmatu dugula, beraz, gauza batzuk biziki barneratuak ditugu euskal bezala, eta beste batzuk ez. Eta hortik badugu kantu baten hastapena diona, usu gure ingurura mezua heldu da, guk egiten dugun ura ez dela kultura, guk aterik ez, guk lotura, guk eskutik ez, guk eskura. Beraz, nolaz bai saiatzen gira, azken batean, gurea eskura ematen jendeari eta uler dezan euskaraz ere dena egin daitekela euskaraz. Eta uste dut hori gure konplexuetatik eta gure beldurretatik abiatzen direla olako afirmazio eta olako erranak, ez hori ez da ineuskal. Bertsolaritza da biziki euskal, baina rapa eta orduan batzuk lotzen duten bezala automatikoki bertsolaritza eta rapa, beste batzuk rapa ikusten dute kanpoko zerbait bezala, ez? Janzkera bezala, itxura bezala, nola janzten ziren, badirudi, orain nagian gutxio, gare batean, jantzi behar zinela gisa batean, euskaldun bezala ikusia izaiteko segida, begira hori euskalduna da, eta hori desberdin, hori ez da euskalduna. Pixkat, hortik, nik aserre hainitz bizi zaiten ditut, kontzertuen ondotik, heldu zaizkidan komentario hainitzekin, ez? Ez dakitzuk, kontzertu osteko ze komentario jasotzen dituzun, edo ze erran... Oindela asko ez dutela kontzertu bat gau ez bizitzen, hori aurroko bizitza batean zen. Kontzertu osteko komentarioak, danak gezurrak.
danak. Eramango zaitxugu biran ez daki nora, gezurra. Gezurra, zergaitik ez duzu egiten frantsesez diska bat, joder, eramango zaitxugu Parisera, gezurra. Dana, gezurra. Ez que dauz gero, euskal, ez dakizenan deitzu, behitxu aitortuko dutzuet, euskal kulturaren plaza hontan, ni musikari bezala, askotan sentitzen naiz arrotz. Eta sentitzen naiz sekulako impostora sindromearekin bezala, eta iruditzen jat esanguratsua dela be. Begiratzen dotzat, azken aldian sentitzen ditudan impostora sindrome guztiei eta galdetzen dotzat nire burua zergaitik eta edan. Eta hemen, hemen gauzen jakintxu, pentsalari, eta gauza importantei buruz pentsatzen dugun artean, musikari izatea da purtxo bat, baina, zuen musikaria zarete, ez da? Nik nire txikitik askotan sentitzu duten zerbait da. Gero, beste alde batetik, iruditzen jat musikarioi eskatzen jakula zela baitzeko, ez naz joan gortik. Ni galtzen naiz birietan, maitzen hauenak horrela maitzen hau, ez da? Zela baitzeko oholtzara igotzeak eta musikari izateak daraman ardura, alegia, hizkuntza autokonstiente horren ardura. Ie lortzen duten hau apurtxo bagaratzen. Erabaki konstiente guztiek eramaten dau bien ardura, ez? Erabaki bat hartzeak alabesteak, daukoz konsekuentzia batzuk. Eta sartu barik epaitzen erabaki bakoitza, ez gara gu sartuko inor epaitzen, ez da gauza bera holtzara igotzea, izan da musikari, ala gaur holtzara igotzea, izan da idazle. Ez da gauza bera. Ez da gauza bera, joatea jotzera, tortxurrokera, izan da trikitilaria, ala izan da gitarrista. Ez da gauza bera. Ez da gauza bera, sortzea euskaraz, ala sortzea erdaratan. Ez da gauza bera. Ez da gauza bera, egitea estribillo bat euskaraz eta estribillo bat ingelesez. Ez da gauza bera igotzea eszenatokira gorputz hegemoniko bat, ala gorputz ez hegemoniko bat, ez da gauza bera. Orduan, horrek eramaten gaitzu alde batetik ala bestetik, ja, hemen liatzen naiz, baina nahi dut esan. Oso erreza da esatea, ez dakit, azken aldian askotan entzun dut euskaraz kantatzearena, bazera bait estetiko bat izango baliz bezala, ez? Eske euskararen sonoridadea gaitik kantatzen dut euskaraz, ero ez dut euskaraz kantatzen, euskarazko sonoridadeak ez didalako betarik ematen, nik egitea nahi duten musika hau estetikoki, danadalakoa gaitzik, ez? Edo, euskaraz ere kantatzen dut, baina ingelesez ere bai, eta iruditzen jat horrek, erabaki horrek, dokozala konsekuentzia batzuk. Eta konsekuentzia horreik, hartu beharko genitxuzke, erabakiak hartzearen edo autokonstientek dakarkien ardurakin. Estetikarena aipatu baituzu. Justu, egia da dibez, uste dut, eta aski argi dut nik behintzat, Euskal Herrian euskaraz rapa egiteak lan hainitz edo jendeari begirako lan hainitz eskatu eta eskatuko duela oraindik estetikaren kontu horregatik. Astapenetik entzuten dut nik, euskaraz rapak ez du sonatzen. Eta euskaraz rapak ez du sonatzen horrek, niri sekulako ostiko bat emanen balidate bezala bizi dut nik. Zergatik ez du sonatzen euskaraz? Ez zirelako ohitu, zure belarria ez duzulako ohitu, agian beldur bat duzulako, euskara ikusita modu hortan, ez dut ulertzen. Nik ez dut gaur arte, eta uste dut ez dudala sekulan ulertuko, euskaraz rapak ez du sonatzen afirmazioa. Eta hor, bi ertz dauko zorrek igual, ez gara gai sortzeko euskaraz rap ederra estetikoa belarrira ohitua gaudenak, edo ez gaude prest kontsumitzera bote prontoan arrotza egiten zaigun zerbait. Ez gaude prest kontsumitzera beste zapore batzuk, beste nasketa batzuk, beste dena delako batzuk. Ez, euskaraz entzungo ditugu beti entzuten ditugun horiek, eta makailoa pilpilian, eta ez, baina eta gero jateko gauza guaiak xuxia jango dugu, ez?
Bai, talde hainitzek rapean bereziki eta nahasten dituzte hizkuntzak eta nik halako auturik ez dute sekulan egin, eta ez dute eginen batetik enaizelako gai idazteko frantsesez edo espainolez euskaraz bezala, beraz agian gaitasun faltatik baluke, baina ez dut uste, gehiago autu bat baita euskaraz idaztea ere. Hainitzek nahasten dituzte hizkuntzak eta ederra izan liteke autu estetiko hori, baina batzutan niri zalantza sortzen dit, ote den, uste dutelako euskara ez dela aski hori egiteko. Eta hori baldin bada ustea, iruditzen zait kezkagarria bilakatzen aldela. Kezkagarria zaidan bezala, Lapurdin jende hainitzek erraten didalarik, eta euskaldunak eta ikastolan nerekin betidanik izan diren lagunek erraten didatelarik bizio, ez du gauza hainitz ez ditut ulertzen al. Ez dut ulertzen, ze erraten duzuen, ez dut. Eta hor ere agian hizkuntza gaitasuna sartzen da, ez dakit nik, baina kezkatzen hauen zerbait da. Frantsesez dena ulertuko dute. Frantses rapero bat ulertuko dute, Parisekoa, Zupekoa, banlieue batekoa ulertuko dute. Eta bizio ez dute ulertzen, osorik. Orduan, horre kezka handi bat sortzen dit, eta hortik heldu da beste gogoeta luze bat, orain sartukoena izena, baina ikastolek balio ote duten euskalduntzeko behar den neurrian, edo hizkuntzaren jabe izaiteko eta euskara ulertzeko bere modu guzietan. Nena izari poesiaz edo irudietaz edo metaforak ulertzeaz, baizik hizkuntza bera ulertzeaz. Eta noski, kontestuak gainitz egiten digu, beti frantsesez bizi baikira, Lapurdin bederen eta kostan are gehiago, eta orduan frantsesa jasotzen dugu etengabe eta medioetatik, irudietatik, telebistatik edonondik, euskara ez. Ez dugu aski erreferentzia euskaraz, ez dugu aski ugaritasun behar bada. Nik uste dut baditugula, baina ez ditugula ezagutzen, eta beraz batetik ez dizkiogulako gugeuk edo hortaz ez dakit noren ardura den, ez dut baloirik kanpora botako, baina uste dut jendeari eskaini behar zaiola eta erakutsi badela hor aski jadanik, eta jendeak egin beharko du urratsa dagoen hori ezagutzeko. Eta igual kanpaina hortan 100 hitzetatik batzuk rapeableak izan daitezela ere igual. Ondo egongo zen. Nola batzuk? 100 hitz horietatik batzuk rapeableak. Motxak, silaba gutxikoak. Bai, a ber, euskaraz sortzeak, euskaraz kantatzeak, euskaraz rapeatzeak, euskaraz pop musika egiteak, euskaraz imaginatzen dut zortziko txikian eta hundian euskaraz egiteak ere eukiko dituela bere ajeak eta bere albokalteak, baina euskaraz joatea bestelako txapelik gabeko eta postal horretatik aratagoko beste paisaia batzutara, beste paisaia batzuk konkistatzera, ze bai, konkista da, pausu txiki bakotxa konkista da, eta nik horrela bizi dut, eta konkista plazerez, alegia, ez konkista gerra aspergarri bat bezala, konkista gustagarri bat, ez beti erraza, baina euskaraz musika gero hor beste zerbait da, euskaraz aukeratu egin behar da, egitea musikal, egitea musika mainstreama. Igual, beste komplejo batzuk ere badauzkagu hor, euskaraz egiten dugunean musika alternatibo undergrounda dago guai, baina euskaraz egiten ditugunean estribilloak eta 3 minutu erdiko kantuak, eta gaztean radiableak izango diren kantuak, eta estribilloa bigarren aldian 2 aldiz errepikakorrak diren kantu horiek, ja, baina hori ez da euskal kultura. Eta hor ere... Ez dakit. Retorikoa esan galderala, ez hori bada euskal kultura. Noski, nire iritziz, noski badela, behintzat, baina postalaren aipatu duzu eta hor ere ze ongi geratzen den euskara postaletan, euskara Lapurdiko kostan, bazk eta ikurriñak eta bar eta folklore salgarri guzi hori, eta ze gutxi erabiltzen dugun egiazki euskara. Eta hori da gure Lapurdin bederen kostan arazo erraldoi bat. Joan den asteburuan izan nintzen Bastidan, Larrazkena deitzen zen festival bat muntatua zuten, eta euskaratik zuen bakarrak hasik izenburua zen.
larrazkena. Beraz, arazoaz, antzerki bat ikustera joan ginen, biziki ederra, baina gero gogoetainitz sortu zidana, beraz, izenburua euskaraz, Pei Bask eta guzia biziki ongi, baina gero euskaratik ematen dieguna eta euskalduntasunetik transmititzen dioguna frantses jendeari ere, utxala gelditzen da erabat. Euskal dantzak, Euskal Herri kirolak, baina Euskal Herri kirolak ikustera zoaz Hendaiara, Donibane Lohizunera edo Urruñara, eta dena frantsesez da. Dantza ikusgarri bat ikustera zoaz, eta hizlaria beti frantsesez ari da. Eskerrak oraindik pika eta ebatx eta zazpi jauziak erraten diren euskaraz, baina laster hori ere ez. Orduan, bai, postalarena gustatu zait, hori, ederra dela postaletan, baina gero egiazki funtsean eta mamian galtzen girela, ez? Jo, oin entzuten zaitxu dela, eta astion egon garenean hizketan eta honen gaurkoan arira, nire hegoalde zentrismoak ematen duztan privilegiotik guztiz, osea, zenbatetan sentitu zara zu arrotz etxean. Bai, eta bersolari itzan edo bersolari bezala ez, baina musikari bezala hainitzetan eta zergatik, batetik Donibane Lohizunen jotzen dugularik jendearen 3 laurdenek edo gehiagok ez gaituztelako ulertzen, beraz, euskaraz ari gira eta publikoak ez du ulertzen, eta heldu garelarik hegoaldera, eta erranen dut, ze nazkatua naiz iparraldea entzuteaz. Baina zinez nazkatua, ez da berdina Urruña, Maule, bi mundu dira. Hendaia eta Irun, errealitatetik asko zurbilago egonen dira, Urruña eta Maule bezala, beraz. Hau da iparraldeko taldea. Eta iparraldeko taldea ez, otoi. Ze, ez dakit, uste dut gauden lekukoak garela, baina iparralde hitz hori, eta nik ere erabiltzen dut batzutan errealitate batzuk desberdintzeko, baina errealitate zehatz batzuk desberdintzeko bakarrik balio du, nire ustez. Hortik goiti ez du deus ikusteko, Larzabalek Miarritzerekin eta bar. Sara eta Zugarramurdikoak biziki hurbil daude, eta bat da hegoalde eta bestea iparralde. Orduan, hor uste dut, zubi hoiek edo gu haurek inposatu dizkiguten muga, gu haurek irensten ditugula eta gu haurek ematen ditugula eta behin eta berriz errepikatzen. Zenbat aldiz, olako independentzia kamiseta handi batekin, zu baino euskaldunagoa den batek, galdetzen dizu nungoa zira, lapurtarra, frantzikoa. Mil esker. Orduan, nik zuri erraten badizut Espainiagoa zarela entzun beharko ditudanak. Orduan, hor ere, eta hau da adibide bat, duela 3 astekoa, gutxi gora bera, Donostin egia auzoan jotzen, eta teknikariak botatako esaldi bada. Nungoak zarete, lapurtarrak, eta frantzikoak. Eta ez da bai da, ukan genuen hor mai inguruan, kontzertua egin aintzin eskerrak gure soinu teknikaria dugun, eta ez zigun berak egin soinua. Bestela egian zerban moztuko zigun, edo ez da genik. Hortarako da importantea eramatea zure soinu teknikaria, ez? Karo, ez monitoretarako ez ezebez, hortarako. Gainera dugu soinu teknikari bat euskaraz ez dakiela. Jo, entzuten zintzudan, eta distantzia guztizia, eta zelan norberak gure zilborra daukogun, eta gure zilborran inguruan begiratzen dugun, ni behintzat. Inez, harira. Pila bat aliz pasau izan janeri, trikitisa jotzen dut, baina trikitisa jotzen dut, jotzen dut leku diferentetan, baina tokatu izan jotzea trikitisaren esparru natural ez ziren plaza batzuetan. Eta tokatu izan jat, ikustea nola irakurtzen ninduten alde batetik eta bestetik sakrilega bat bezala. Eta askotan galetu izan dozti, eta trikitisa munduak zelan ikusten dau zu jotzea trikitisa, baina beste estilo batzuekin, beste musika batzukin astuta ala dena delakoa, ez etxela hainbesterako, baina eta galdera, beti etortzen zen, zuk esan duzu, zelan galdetzen dugun begirada hortatik, ez da? Zelan, askotan galdetu izan doztie mundu tradizional horren gaitik, ez? Zelan,
zelan trikitixaren mundu tradizionalak edo euskal folklorearen munduak edo euskal musika tradizionalaren munduak zelan ikusi dau beste musika batzuekin nastea zurea edo... Eta egia esan, benetan sentitu nahi zela arrotzago euskal musika maiuskularekin egiten zaubien plaza horietan trikitixa batekin joan da, beste mundu tradizional horren begiradan baino, ez? Orduan, benetan, arnasgunea zeinentzako garen. Harrapatu nahi apurtxo bat, galdu naiz, baina, osea, gu ere bagarela arnasgune. Alegia, ikusten dugu askotan gure txikitik, gure komplejutik, dana da laukoetik, ez? Zelan behar ditugun arnasguneak, baina gu ere gara arnasgune besteleko askotan, eta hemen heltzen dotzat loreak bota dauen esaldi marabilloso horri zure baimenarekin kamiseta bat egingo dut esaldi horrekin, eta euskaraz jarduteak, txikitik jarduteak, eta beste begirada horrek eta beste ertz horrek ematen duzku aukera, esateko gauzak beste dozein hizkuntzetan ezingo lirakenak esan. Ezin da kritikatu berdin, euskaraz edo ingelesez. Esaten duzun igualak, egiten duzun edo zein irakurketak, egiten duzun edo zein kritikak, sistema kuestionatzen dozu momentu guztiek, ez daukie balio bera nundi kuestionatzen duzun. Ez dauko balio bera harrika egitea sistemari astensore batean, 5. pisuan zaudenean, edo harrika egitea sistemari zaudenean hankak lurrean dauzkazula. Baita hortik guri etzaigu sekulan gertatu eta orain aukera bat aztertzen ari gira eta ez dakigu sortuko den Euskal Herritik kanpo aritzearena, baina uste dut hor Inesek baduela zer errana, ez? Zueri egokitu zaizue kanpora joatea jotzera Euskal Herritik kanpo ateratzea. Hor pixkat nola ikusten dugun gure burua euskaraz egiteagatik eta nola ikusten gaituzte besteek euskaraz egiteagatik edo... Bai, bueno, guk gozekin jo izan dugu atzerrian, gainera, zan zerbait kuriosoa, ze atzerrian irakurtzen gituzten zerbait baliotsu bezala gure nortasunetik, alegia gure euskaraz kantatzeak ematen zozkun zela baitzeko bai, pekuliaridade hortatik edo identidade hortatik, balio erantzi bezala irakurtzen gintuzten, eta gero ona etorri, eta ona etorri egualdera, ja, eta galdetzen zozkoen behin da berriz, jo, eta euskaraz, euskaraz joan zarete, eta nun, jo, eta bai, eta Madrilen egon zarete euskaraz, eta inkluso, bueno, behin Japonen egon ginen, gero pila bat saludo hori, baina behin egon ginen, eta esaten zozkoen, jo, eta Japonen euskaraz kantatzen, bai, han ez dira inbeste harritu, eta han ez dira inbeste harritu, eta han niri Madrilen behin esaldi bat bota zuztien, gelitu jatela bebai hor ronronean, eta joder, eso que cantéis en euskera, es que os queda tan cool. Eta benetan igual gure txikitik sortzen jarraitu aldogun arren, eta gure txikitik munduari begiratzea gure indargune izan aldan arren, edo gure txikitik eragiteak beste gauza batzuk esatea albidetzen duzkun arren, edo gure txikitik gauzak beste dimensio bat hartu aldauen arren, zenbaitzetan gure txiki horren indarra eta daukon balioan sinistian ez jakuntzartu etorriko ez. Bai, eta txiki izaitea eta ertzekoa, eta lehen aipatu da periferia eta klik eder bat egin dit barnean, ni batzuk ere galde egiten didate, han buzet espainol eta hemen frantzikoa zira eta bar, eta gainera sortu nintzen Barakaldon, ala nola, eta Urruñan bizi naiz. Eta pixkat Urruña ez dago ertzean, baina ertzeko bezala ikusten da, eta azpimarratu nahi dut, rap talde hainitz ertzetan sortu direla justuki. Barakaldon rapak indarra hainitz duela eta rap taldea hainitz sortu direla ezkerraldea edo deitzen den hortan, Ipar Euskal Herrian, eta erranen dut orain provintzia desberdinak sartzen baitira, Mak, Tosti, Bag eta beste bizio ere, sortu direla ertzetan, eta orduan hainitzetan zentrotik egia da zentroan osasuntsuago gaudela eta erosoago, eta hobeki ikusten dugula gure burua, beraz bada autoafirmazio bat bezala erraiteko sendo gaude, baina ertzetara ere begiratu behar da, eta ertzetatik uste dut
ikasi behar dela ere, guk ikasten dugun bezala zentrotik hainitz, eta erreferentzia bezala ikusten dugun gixan zentroak ere tarteka beharko lukela erreferentzia bezala ikusi ertza, eta ertz horietatik gauzak ikasi edo behintzat elikatu. Odei, ertzetik ertzera plazer bat izan da. Eskerrik asko aukera honegaitzik eta eskerrik asko Uxue Odei aurkeztea gaitik. Zoragarria izan da, estribillorik gabe, ez da gure iraultza.